dramatiko miresgarriak. Nere izena Ekain da, eta gaur zirkora joango naiz. Ni Ekainen ama naiz. Nik zirkoko aurkezlea nauzue, ongi etorriak gure emanaldia ikustea. Eta hau nere laguntzailea da. Wow, ezen zasmatu zeiten munduko txakurra jakintzuena. Ni, Larusinien, wow. Ni, Martin Trakets, paiasoa naiz. Txori buruz amarra, esaten dute behintzat. Ni, Liziak Pakireza naiz. Gauza harrigarriak erakutsiko dizkizue. Zer Ekain, ez zabiltza gustorenen? Bai, ama, gustora nabil. Baina ez dut ezetan ibiltzeko gogorik. Gatoz, zirkora, ora itxeme, gara zirkora, elgarria budo estela, zabera bukatuko dira. Paiazo eta malabaristak, Afrikako elefanteak, irakilila esorriren, Pakireza eta zugeak, Pakireza eta zugeak. Zirkora, baina begira zezuge hori, ez esan inozentia. Txura baino besterik ez da. Arpopla. Tira ba. Zan gaitezen. Eman dirua, ni hartuko den txartela. Barrura ba, lehenengo hilaran eseriko gara. Bai, horrela urtuko ikusiko dugu. Arratsaldeon jaun-andreok, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko, noski, hainbeste ordaindu ondoren magi. Gure emanaldiari hasiera emango diogu. Gurekin Larusinen txakurtxoa, aurrera! Zuen aurrean animaliarik harrigarriena. Gure txakurtxoa. Wow, ji. Kaixo ikusle apurgarriok, zer modu zaudete? Ondo. Ara, hitz egiten duen txakur bat. Ni Larusinien munduko txakurrek jakintzuena, wow. Zerbait galdetu nahi diozuen Larusineri? Ni bai, badakizu zein koloretazkoak ziren Julio Zesarreraren kaltzontziloa? Zer erraza, aste barruan laranjak eta igandetan berriz morea. Larusinien zera dut ni, wow, txakurra partekoa. Ni gauza guztiak ondo dakizkit, hau da gauza ditzekoa. Bai, gustatzen zaizu zure lana, gustora zaude? Musika zaude? Pozik, estrakuan dute non izan pozik. Ez ateratzen ikusten zirkotik. Ez, eta gainera jateko beste guztien ikusten bakarrik egiten dizkidatei. Ego izango egia. Kanpoan egan Andrea, ez den bukatu behar. Eta kanpoan egitera behartzen naute, inolako aterpenik gabe. Azkana zaitu, altu gore. Eta zuzendariari zerbait kontatzen badio
Bai, txasu egin koska, bai, txakur azkarren. Ba, eta roletxe egiten zuen. Arrigarria benetan. Zer ote dator orain? Ikusten duzuenez, jakintzu izateaz gain beti jolas egiten aritzen da. Ejan, baina nik ez diot beldurrik. Wow! Martin Traketz, nire nahi txoribua. Oso pozik etor, nio pezetako bat aurkitu da. Non? Hortxe? Zirko barruan? Bai, ate gorri bat izkidu eta... Ate gorri bat? Bai, barruan begiratu du eta... Burdinezko armairua zen? Asmatu duzu, hortxe bertan, txaketa baten poltsikoa. Txaketa hori honen antzekoa zen? Bai, berdin. Billete hori nerea da, itzulik ezagazu! Oi, nizu erazak ekizunekien, Atxiz! Zer, oztuta? Bai, euria ari zuelako eta aterkia hartu behar izan. Hori aterkia, ez haude brutik zan. Hori aitoraren makila da. Egia, aterkiaren ordez aitoraren makilak du, horregatik pizki naiz. Atxiz! Lai egin da zaude. Bai, eta mukizapirik gabe. Nola? Zer egiten duzu zapi gorri honekin egoan? Baina, horretik izan zara indigatu? Zertaz? Zezen plazatik zezen batek ies egin du. Zezen bat hemen, agur benua beria da! Agur, ilusia urte hori! Aldi garen nahi da. Jaun Andreok, orain pakire zareko biziko zaila. Agur! Jaun Andreok, ni biziak pakire zanaiz. Oe honetan, milaka hitz daude, zorrotzak. Ni gainean jarnain duke, nik hartu gabe. Eskerrik asko. Ai, hau mina! Kankora! Trampatia! Jaun Andreok, berriro isiltasuna eskatu behar dizuet. Txirula magiko hau joaz, zuge pozointzuak otarretik aterako dira eta gero dantzan hasiko dira. Isiltasun osoa mesedez. Mingainak loturik, geldi auliak ere, magia azteko